señor Rajoy, estoy votando. Kaixo egunon, hemen gaude Bartzelonako Sanz Auzoko kotxeraz gizarte etzian, momentu hontan jendea boska ematen ari da, baina egia esan da zailtasun handiak izan dituzte. Boska ematera sartu direnean, ba, konturatu dira, ba, Guardia Zibilak webgunea eta sistema informatiko guztia bota egin duela. Denbora eman behar izan dute, baina azkenean arazoa konpondu da, eta pizkanaka nahiko mantso, baina jendea boska ematen ari da. Lehentasuna daukate, hemen ikusten dizuten bezala, ba, jende heldua eta bueno, elbarritasunaren bat da, daukaten pertsonaik. Eskola honetan eta beste hainbat eskoletan nazioarteko behatzaileak daude. Hasiera batean nahiko pozik zeuden prozesuarekin, baina laster hainbat arazoa gertatu dira ere ikusita, euren kezka agertu dute, oso kezkatuta daude boskaketa hartzen ari den martzarekin. Goizean egon gara beste eskola batean, hemendikan oso gertu, eta antzeko giroak erekin topatu gara. Jendetza kalean, giro honean, ez da istilurik egon, baina arazo informatiko larriak izan dituzte. Hemen ez bezala, beste hainbat eskoletan ostera, bai egon direla istilu larriak. Eta momentuz hori da, esan dezakegun guztia.